Jaizkibelen gora ies egin duten 10 lagunik indartsuenak. Erreleboetan zintzoari dira gozo auzolanean beti bezala, eta tropelak ezingo ditu inondik inora harrapatu. Garaipena inolako zalantzarik gabe, eurena izango da urtengo honetan. Erreleboa ematen orain, antolakuntza honetako gizonik veteranoena, Jaime Ugarte, pedal kolpe sendoa erakusten ari da. Bere gurtidean, aurrekoaren tubularra, han beharrean, Jose Luis Arrieta, izerdiak kopetean duela. Ez du egunorik galdu nahi, ez du boteldu nahi, eta bizi pasara. Haze birator, pedal kolpe dotorearekin Mila Agirre, Iñaki Ete zinaren arrakuna. Eta hori apena batean, Janda Iñaki Torres, Otra Dorostina, Enrique